Alean topatu dut leku bat, non nire gustokoak diren eta ez ezagunak diren hainbat emanaldi, musika emanaldi eta musika albiste adierazteko. Normalean ikskutuan izaten dira eta aleak aukera ematen digu, kasunetan ematen dit, zuei helarazteko. Lehen Gasteiza heltzen ziren aldizkari gehienak Euskal Herri osoaren ikuspegitik irakurtzen genituen. Orain berriz, aleak proposatzen diguna zibat zerbait gertuagokoa da, ez da? Araban, Arabako edozein herritan gerta daiteken edozein berri, alean bertan topa dezakezu. Ni ostiralero alea busoian hartu eta bazkaltzera joaten naiz bera lagunduta. Orduan egiten dudana da, ez dakiz zergatik, baina azken orrialdetik irekitzen dut eta hor topatzen dut agenda. Topatzen dut agenda eta bueno, hor betetzen dut ere, hor erabakitzen dut ze ikuskizun ikusia aste horretan. Informazioz betea, irakurri dena pozik eta